Eta gero esan duzu beste batzuk, umek jagoten bere etorten zirela, holan, zeizitzen ziren, auzoko neskatoak edo... Bai, gehienak parajekoa da bezume gizeta zen. Esparau euren bikotian nebarrebaran bat edo gazteatxo bat zokotu bagizu. Sarrenetik eta txikarrenera igorotezken, amagortzuten diferentzitze, bilo isekeran. Bai. Eta igor isekoran bat edo osabarra bat igoretortezan loba jagoten da neri gotezan baina. Krizera hori, krizera askuseta zonden dagoen. Eta horredi holan, umek jagoten etorten zirenari beste izenen bat emoteaken? Erritmo, hainek edo esatutzean, rozantzian. Hainek? Bai. Baserri buelta horan krizera da krizera duen. Bai horrek hainek bere apurbete diferente izeten ziren, ezta? Ze horrek hainek batzuk izeten ziren bulerra emoteko bere, ezta? Bueno, horrek, ordailo be, bai, ordailo be. Baina, hori bulerra emotea izentazan, haine izenarik, nire hama difuntuak emote ben, baina, haine nik uste dut famili berten sartzen zan kamoaina, eta hauten usadan uste dut beste kreile daka, eta beste grupoan sartzen zan horik. Eta hauten ziren beste modu betera bandrak bulerra emote denak edo albokoak esteko bulerrik edo zen, gure hama difuntuak sorta da konta, orduene hau Imanol Lortegi kasuriko nik beti hainaitzen hermanos de leche esaten duzen. Hori xe, hermanos de leche, ez da, esaten zan. Bai, esaten, bai, nire amak emonikoa da